Hasi dezagun adibide batekin. Laukiz da Euskal Herriko udalerrik aberatsena, errenta pertsona altuena dakona. Zer dau Laukizen? Laukizen ez dago industria, edo ez dago enpresa handiak. Badago zehozer, baina berez Laukizen dagoelan da unbemendi urbanizazioa. Eta nor bizi da unbemendi urbanizazioan? Euskal, poteredunen, aberatzen eta burgesia altuko jende bat. Errenta pertsonalak tokiko biztanleriaren bataz besteko bizi maila erakusten digu, baina ez dozku emoten garapen ekonomikoaren adierazle bat. Horretarako behar direz enpresak, nazioarte begira lehiakorrak, soldata onak pagatzeko gai direnak, etekinak ondo banatzeko eta horren ondorioz inbertsio berriak eta produktibitatea eta teknologian hobetzeko gai diren lurraldeak izan da. Kasu honetan, bere banaketa soziala, lanpostu onak sortzeko gaitasuna eta bizitza aurrera atarateko ikuspegi batetik esan da, nik uste dut Euskal Herria beherakada ekonomikoan dauela. Hor beti dago trampa estatistiko moduko bat, hori diz bilakaera nominalak. Eta berez, urtean urte bilakaera dekoguna errenta pertsonaletan alderatu behar da prezioen bilakaera edo bizitzaren kostuaren aldagai ezinbestekoarekin. Eta hor zer ikusten dugu? Aldi batean, prezioen gorakada nabarmena egon zen, batez be, Ukrainiako gerra eta garai hartan egon ziren prezio askundea, baita energia kostuak gora direla eta gero, azken urteetan bebai, badagoela bi alde non prezioak nabarmen gora egiten ari dena. Bada, bezinbesteko likagaiak eta batez be, etxe bizitza kostuetan. Eta errenta txikiak dituzten hainbat eta hainbat familietarako, non errenta pertsonala prezioekin alderatuta behera egin du eta bizi baldintzak okertzen ari dira. Europako bataz bestekoa, baina nabarmen bajuagoa dago Euskal Herrian eta beheranzko joeran gaude alderaketa horretan. Orduan, bai, Euskal Herria Espainia baino beto, baina Frantzia baino txarrago. Orduan, alderatu gaitezen Frantziako soldatekin, Frantziako enpresekin eta Europako bataz bestekoekin eta ez hainbeste Espainiakoekin. Udalerrien errenta altuak efektu erresidentzial baten ondorio dira, ez? Eta bereziki nabarmena da, goi-klasiek ez dute nahi hiriburuetan edo hirigune handietan bizi. Ze hor konzentratzen da pobrezia, konzentratzen da prekarizazioa, Bilbon adibidez oso evidentea dana. Bilbon bizitzea, gaur egun Bilbo da hiriburu non dauen pobrezia eta saltuena, non dagoen bazterketa sozial larria, etxe bizitza arazo etengabea, ez bakarrik pobreentzako edo beko klaseentzako, baizik eta bebai lehengo klase ertaineko biztanleri bat ez duela bere burua topatzen. Donostiak kenduta nik esango nuke beste hiru hiriburuetan jende goi-mailako biztanliek beste udalerritara joaten dira, erresidentzialak eta lasaiagoak diren eremuetan horien errenta pertsonal handituz, baina ez horien ekonomia eta lanpostuak hobetuz.